Eren batean, ostirala da, ez dakit asteburuako planik baduzuen, pentsatzen dut baietz, aurpegi horrekin bai. Katua zaindu, eta ondo ibili bai. Ondo, asteburu honetarako planik behar baduzue zuek, ikusentzuleok, ez bilatu gehiago, ez da, Irati? Ba ez, proposamen bat dakarkizegu eta Bizkaiko erromeriaren eguna izango da, Durangon lehenengoa izango da, eta hortaz, xetasun guztiak nahi ditugu horregatik gurekin dugu, Jon Gomez Garai antolatzaileetako bat. Jon, egunon? Egunon, Irati, bai horixe. Lehen aldia da, horrelako Bizkaiko erromeriaren eguna izango duzola, beraz imaginatzen dut urdurietasunak hortxe daudela, ordu gutxi geratzen dira, nola zaudete, Jon? Urduri, zuk esan duzu, ez da? Urduri posik, eguraldiari ere begira, ematen du goizean tartetxoa eskainiko digula eguraldiak, eta aterri izango dugula goiza, beraz, urduri, eta dena prestatzen, dagoeneko ni orain Bilbotik nabil, baina Durangora joan etorrian, dena prestatzen, oholtzak, eta barrak, eta kontu guztiak prestatzen, bihar goizeko 11:30 aurrera dena prest izateko. Gure lankide Julian Solagak esan du goizean sekulako eguraldi ona egingo duela, eta gero, bueno, segurazki errespetatuko dizu eguna, Hala ere, dozenaka taldek parte hartuko dute egun horretan, musika tresna desberdinak, argi dagoena da, Jon, norbaitek zalantzarik balu, erromeria oso bizirik dagoela Euskal Herrian. Bai, zalantza gabe, eta gainera bizi-bizirik egoteaz gain, erromeriak nik uste dut urte luzeetan garaian garaira egokitzen jakin duela, eta oso aspaldiko gure aurbasoe, gure aurreko belaunaldiek orain 100 urte ermita baten ondoan, edo herriko plaza baten, txistuta banbolin bakar batekin, musikari batekin, edo birekin akaso albokari pare batekin, edo trikitilari batzuekin egiten zuten hori, formatu aspaldiko eta tradizional hori bizi-bizirik dago gaur egun oraindik ere, baina egokitzen jakin du formatu eta kontzeptu aldetik, ezta? Musikari kopuru aldetik, gaur egun dantza plaza batetik pasa, fanfarria batekin norkeztu kale kantuan eta dantzan egin, edo umentzako aurrentzako berbenatxo batetik pasa, eta gaur egungo formatu handiago eta elektronikoagoetan, ordu txikitan egiten diren horietan amaituta, ezta? Denak dira erromeriak eta denak bizi-bizirik daude. Argi dago erromeriak belaunaldi desberdinetako jendea biltzen duela, horregatik biharko gonbidapena ere belaunaldi guztientzako da, egitarau zabala duzue jende andarantzako prestatuta, Jon? Bai, zalantza gabe. Erromeriak adin guztientzako tokia dauka, eta horregaitik guk bihar ere Durangon antolatu dugun lehenengo Bizkaiko erromeria egunean, mota guztietako erromeriak formatu eta aurpegi guztietako erromeriak egongo dira. Kantu zalentzat, dantza zalentzat, baina zergaitik ez, egun pasa familiarekin, etxeko txikiekin, edo gazte kuadrilan etorri nahi duen antzako. Zuk esan duzu, dozenak aipatu dituzu, 20 gora ikuskizun egongo dira bihar Durangon, goizeko 11:30 hasi, ordu txikitan amaitu arten, 5 gune nagusitan amaituta, guzti horiek gehienak landako gunea, plateruena, musika eskola eta Ibaizabal auzunea ezagutzen ez duenarentzat landako gunea, Durangoko azoka egin oidan toki zoragarri horretatik, ambulategirantz bidean, hortxe tartean dagoen, hor pare-parean, landako gunearen pare-parean dagoen etxalde hori, auzune hori da Ibaizabal gunean, bertan inguru guzti horretan, eta noski, kalez-kale, bihar 20 ekintzatik gora izango dira, eta guztira 30 talde, artista arituko dira. Non, dudagabe, herriko elkartek, musika eta dantzarekin lotuta den herriko elkartek ere presentzia nabarmena izango duten. Jon Gomez Garai, hortxe gonbidapena, eta hurrengo urtean hemen egun honen, bigarren odizori buruz hitz egiteko aukera dugun. Eskerrik asko gurekin egotagatik. Eskerrik asko zuei tartetxo eskaintzaitik eta bihar arte. Noski baietz. Bihar arte esan du Jonek. Mairako ere bai, hortxe gonbidapena luzatuko dute, edo ez dakit beste planikote duzu, noski? Gudantzarako prestazigea, Euskal beroketak egiten. Hori da. Bueno, 300.000 esker gurekin izateagatik. Eta zu ere.